Egunon eta ongi etorri izan zaiteztela hemen zareten guztiak. Nafarroa suspertu planean jasotzen da euskara gizartearen kohesiorako eta aniztasunerako elementurik behinenetako dela eta hala ezarritako neurrietarekiko bat honakoa dugu. Helduei euskara irakasten segitzeko behar diren neurria jarriko dira martxan eta eginkizun horretan diharduten ikastetxeetan osasun eta segurtasunen prestakuntzan inbertituko da. Bestalde, aipaturiko Nafarroko suspertu planean berean hau ere esaten da. Euskararen bigarren plan estrategikoa eginen da, hizkuntza bizikidetza sustatzeko eta euskarazko baliabidea planifikatzeko. Bada horregatik guztiagatik hain zuzen 2021-2022 ikasturtean ere helduek ikas dezaten baliabideak eman dira laguntzen bidez, bai euskaltegiei eta baita ikasleei ere. Baina ez hori bakarrik, horretaz gain, azkeneko urtetan egiten dugun gizan, helduek euskara ikas dezaten lehentasun bihurtu dugu eta euskaltegietan izena emateko komunikazio kanpaina zabala antolatu dugu. Euskara ora izeneko abuztuaren 30ean aurkeztu genuen kanpaina. Hala bada, duela hilabete 4 hasietara zabaldu genuen euskaltegietan izena emateko matrikulazio kanpaina. Prentsa, idatzian, interneten, sarean eta bar. Eta ez dugu ahaztu behar helduen euskalduntzea indartzeko kanpaina hori lankidetzan oinarritua dagoela. Antolaketa egin dugu 33 toki entitaterekin eta arlo horretarako Nafarroko eragi garrantzitsuenekin. Zubiarte euskaltegi publikoarekin, hizkuntza eskola ofizialarekin, gizarte ekimeneko AEK eta IKA euskaltegiekin eta bai hanbi euskaltegiekin. Berriz ere, nire eskerrik beroenak horiei guzti ere, haien ekarpen eta lankidetzarik gabe ezin baitugu euskalduntzean aurrera egin. Euskara ora, kanpaina bere frutuak ere ematen hasia da dagoeneko eta behin betiko daturik ezean ere matrikula ongi doa. Hala adierazi digute euskaltegietako arduradunek. Gaurko ekitaldi hau ere helduen euskalduntzearen aldeko ekimen jarraipenen dugu. Matrikulazio kanpaina amaitzen ari da, eskolak astearekin batera eta hori ospatzeko helduen euskalduntzearen 2021-tik 2021-era biera ikasturtearen irekiera ekitaldi antolatu dugu. Hemen, garen arduran guztiak garbi daukagu ekitaldiaren garrantzia eta horregatik irakasleentzat, ikasleentzat eta euskaltegietarako ikasgai bikaina eman digu gaurko hizlariak Mikel Iruzkietak. Bere hitzaldiaren bitartez, helduen hizkuntza irakaskuntzan hizkuntza teknologiak, zenbait arrakasta eta euskararen etorkizuneko erronkak. Besterik gabe, Mikel Arregi, zurea da hitza. Egunon, Ana Oiok aipatu duen moduan, aurtengo ikasturtearen irekitze ekitaldi honetan, helduen hizkuntza ikaskuntzan hizkuntza teknologiak, zenbait arrakasta eta euskararen etorkizuneko erronkak hitzaldi akademikoa eskainiko digu Mikel Iruzkieta irakasleak. Hitza eman aurretik, haren aurkezpen laburra egin nahiko nuke. Mikel Iruzkieta euskal filologian eta filosofian lizentziatua da eta euskal filologian lortu zuen doktore titulua 2014an. Irakasle kontratatu doktore akreditazioa du humanitate, filologia, filosofia, hizkuntzalaritza eta literaturan. Egun, irakaslea da hizkuntzaren eta literaturaren didaktika sailean Euskal Herriko Unibertsitatean 2008 urtetik aurrera. Emanen digun hitzaldia hizkuntza teknologiez izanen da. Hauek azalduko dizkigu. Hizkuntza teknologien rola zein den eta ikasketa automatikoko teknikek eskolan nola lagun dezaketen eta zein aukera muga dituzten azalduko digu. Eta horrez gain aipatuko digu egitasmo arrakastatsuak nolakoak diren. Eta euskararen irakaskuntzan
hizkuntza teknologiak dituen etorkizun hurbileko zenbait erronka. Besterik gabe, Mikel, zurea da hitza. Nahi baduzu, orain igual gujitxiko gara. Maskararekin egin behar dut, edo maskararekin? Gabe. Bueno, egun ondan hoi, niretzat ohore handi bat da, Euskara Bidearen 2021-22 urteko ikasturteko irekiera ekitaldi honetan hitzaldia ematea, eta plazerra handiez komentatuko dizuet, azalduko dizuet gu zertan ibiltzen garen gure ikerketa taldean, isa ikerketa taldean, eta hitz zentrua ere orain dela gitxi sortu dugu. Batez ere, orain asko entzuten den adimen artifiziala eta hizkuntza teknologiak zertan lagun dezaketen jendartean, gizartean, eta batez ere hizkuntzen irakaskuntzan eta helduen hizkuntzen irakaskuntzan pixka bat. Hortan ere lantaldetxo bat daukagu eta lantalde hortan zer egiten dugun azaldu nahi dizuet. Plazerra da Iruñean egotea, ez daukat askotan ez naiz egoten Iruñan, ni Bermeokoa naiz eta urrun gehatzen zaigu, baina bastan Elizondo eta inguruak ezagutzen ditugu eta urtero dortzen gara. Eta, plazer bada zuekin gaur hemen egotea. Anak eta Mikelek ondo azaldu duten moduan, hitzaldiaren izenburu hauxe da. Helduen hizkuntza ikaskuntza, irakaskuntza, hizkuntza teknologiak. Zenbait arrakasta eta euskararen etorkizuneko lanak. Batez ere, 3 ideia nagusi plazaratu nahi ditut. Alde batetik ikusiko dituzue behar bada hainbat tresna, hainbat erreferentzia. Ez dakit zuzenean euskaltegitako irakasle zaretenok zuzenean erabiltzeko aukera dagoen, ikasleek beraiek autonomoki erabiltzeko aukera dagoen, guzti du baietz, baina batzutan trebakuntza pixka bat behar da. Hainbat tresna ikusiko dituzu, hainbat erreferentzia, gero PDF-are bertan utziko dut, eta linkak eta gauza guzti hori daude ikusteko, eta hainbat tresna daude, nire asmoa da, erakustea badagoela oinarrizko tresnak, ikerkuntzarako erabilgarriak direnak, baina pausutxo bat falta dela ikerkuntzatik pixka bat eguneroko lanera sartzeko, ez? Eta hori zuen elkarlanik gabe ezinezkoa izango dela. Hau da, elkarlana behar dugu ikerketan aritzen garenok apur bat eguneroko lanean gauza tresna hauek hobetzeko eta erabiltzeko, erabilterrazak izateko. Testu inguru horretan, nork egingo du erabilgarritasun edo erraz erabiltzeko aukera hori edo nor sustatuko duri, guk uste dugu Europan dagoeneko badaudela hizkuntza azpiegiturak, eta hizkuntza azpiegiturek datuak gordetzeaz gain, tresnak eta zerbitzuak emateaz gain, gauza guzti hauek egiten hasi direla hainbat hizkuntzetan. Eta nire ideia izango da, behar bat ere, erakustea administrazioko lagunei eta hor inbertitu behar dela euskeran, gaztelanian eta bestelako hizkuntzetan. Eta pixka bat hori ere izango da ideia. Eta orduan bukatu nahi dut azken ideia nagusiarekin, elkarlanarekin. Elkarlanik gabe, tresna hauek ikerketa mailan bakarrik egongo dira eta ez zingo dituzue egokitasunez baliatu edo erraztasunez baliatu. Lehen da bizi, hitzaldian, testu ingurua azalduko dizuet, helburua ere hasieran aipatu dizuet, baina gero berriro etorriko naiz testu inguruan ingurumaritatik ibili ondoren berriro helburua zehaztuko dugu eta galderak aipatuko ditut. Ondoren hizkuntza teknologia zer den, pixka bat azalduko dut, labur-labur, eta ze baliabide dauden hizkuntzaren irakaskuntzan. Eta bukatuko dut etorkizuneko erronkak aipatuz. Beti erronkak hizkuntza txikietan, baliabide urriko hizkuntzetan, handiagoak izaten dira. Orduan, hitzaldi honetako galdera nagusiena da, didaktikaren printzipioa kontutan hartuz, non egin dezake ekarpena ordenagailuak. Ordenagailuan ulertuta hezkuntza teknologia, hezkuntzarako edo eskolarako prest dauden teknologiak, ez daude guztiak,
eta non egin dezaken hizkuntza teknologiak ere ekarpena hizkuntza irakaskuntzan. Horiek dira galderak. Pixka bat hori erakutziko dizuet, edo hori saiatuko naiz erakusten. Letra bat bakarrik aldatzen da, hezkuntza teknologia eta hizkuntza teknologia, baina gauza asko aldatzen da, eta kontzepzio handia aldatzen da batetik bestera. Eta gero, saiatuko naiz ere hori erakusten, bai euskara bidean, dauzkazuen rekurtso batzutan nola hobetu daitekeen, gauza hauek erabilita eta baita ere helduen hizkuntzaren irakaskuntzan. Batez ere, hasi nahi dut testuinguruan joera batekin. Eta da, batez ere gertatu zaiguna da, eta COVID-arekin ere berriro erori gara arazo berean, batez ere esaten dugunean eskola digitalizatu behar dela edo pentsatzen dugu ordenagailuak erosi behar direla. Bai? Eta ordenagailuak gabe ezin delako zer egin. Ordenagailuak erosi behar direla eta hor diru asko xahutzen da. Edo adibidez, iaz gertatu zitzaigun unibertsitatean bideokamarak erosi behar zirela. Eskola bimodalak egiteko, bideokamarak behar ziren, bideokamara jakin batzuk, eta ez geunden prestatuta horretarako. Orduan diru asko utzi genuen. Zer gertatu da, sistema aldatu da urten, beste bideokonferentzia sistema daukagu eta bideokamarak ez daude egokituta. Orduan beste inbertsio bat egin behar da, hor egokitzeko eta egiteko. Orduan nire ustez, eta orain Next Generation fondoekin eta eztabaida horrekin, eta ari gara ministeritzan ere bilerak eta egiten eta gauzak egiten, badirudi orain, Europan ere, aspaldi konturatu dira, trasteetan baino edo gauza fisikoetan baino behar bada inbertitu behar dela, esate baterako softwarean, programetan, didaktikan, gauza horietan. Eta hori gabe, hor inbertitu gabe, ezingo dugula, errendimendua ezingo diogulatara ordenagailuari. Orduan, badirudi, nolabait badaudela haize berriak eta digitalizazioan sartzen ari garela, eta, espero dezagun etorkizunean ere gauza horiek guztiak konpontzen hastea edo egitea. Eta argi utzi nahi dut, digitalizazioa ez da beti aurrerapena, eta hori nik uste du sufritu dugula, hainbeste online bilerakin eta ni beti izan naiz defendatzaile sutsua online ikastearekin, baina iazko gainkargarekin, ordenagailuaren, nik uste dut berriro hartu behar ditugula, bai online ikastea, baina bai presentzialtasunean ikastea, eskolatik kanpo kalean, jendartean, hezkuntza hori guztia dela. Ez dela bakarrik gela zehatz batean gertatzen den gauza bat. Eta hor dauzkat, erakusteko gu zertan ibili garen, komunitate digitaletan ari gara pixka bat ikertzen, online edo learning moduko baliabideak egin ditugu, eta Moodle ikastaro batzuk eta badaude online, eta nahi baduzue emateko presnen goke beharko bazenute ikusi apur bat zehazki zer proposatzen dugun. Eta gero badauzkagu artikulu batzuk ere apur bat gaurko hitzaldia sakonago azaltzen duguna. Kurrikulunekin hasita. Kurrikulunak ikusten duzue, autore batzuk esaten dute, 1980 urtetik edo urte hortatik hizkuntzaren irakaskuntza oinarritzen zela ikuspegi formal batean. Batez ere egitura gramatikalen jabekuntzan oinarritzen zen. Eta ahozko hizkuntzaren erabileran. Gero etorri zen apur bat Europako markoa, Europako hizkuntzen erreferentzia marko bateratua, non hizkuntza guztiatan kompetentziak ezarri ziren, eta hizkuntza guztiak berdindu ziren, edo denok genekien A bat eta A2 ikasle bat zer egin behar zuen ikasle batek euskeraz, gaztelaniaz, ingelesez edo beste hizkuntzetan, eta hor ikuspegi komunikatiboa apur bat nolabait txertatzen da. Egia da, euskaltegietan, adibidez, nik badakit, askoz lehenago hasi zaretela ikuspegi komunikatiboarekin eta kulturaren garrantziaz jabetzen, ia euskaltegin sorreratik bertatik. Baina, hemen marko kurrikulunetan hau gertatzen da. Gero ikusten duzue, 2011 urtean Nafarroko kurrikuluna sortzen dela. Eta horietan kompetentzia digitalak eta testuinguru digitala ez daude kontuan hartuta, kurrikulun horietan. Eta ikusten duzue, Europan 2013an Digicomp markoa sortzen dela, hiritarrentzat kompetentzia digitalak.
Ondoren dator, EAEko, EOK, helduen euskalduntzearen oinarrizko kurrikuluna, eta gero, hurrengo urratsa da, hizkuntzen irakaskuntzako kurrikulunak eta konpetentzia digitalak txertatzen dituen kurrikuluna. Hau da, gaur egun, demagun azterketa bat online egin nahi dugula, Amerikako lagun batek C bat atera nahi duelako, edo B2 atera nahi duelako, hori ezinezkoa da gaur egun egitea. Orduan, etorkizunean, behar bada, azterketak egingo dira online, aurrez aurre, eta horretarako kompetentzia digital batzuk beharko dira. Edo klaseak emoteko, klaseak hartzeko, edo dana delakoa. Orduan, hor, zertatzen da ja, Europako markoan, hizkuntzen irakaskuntza eta kompetentzia komunikatiboak online testu ingurutan zer eskatzen den. Ez da berdina eskolako testu ingurua eta online testu ingurua. Eta hor jarri dut, data bat, isakin, ez dakigu, baina behar bada, biharretzi izango ditugu euskarazko kurrikulunak, kompetentzia digitalak ere kontutan hartzen dutela eta testu inguru digitala kontutan hartzen duela. Orduan hor badaukagu nolabait erronka bat egiteko. Gero beste gauza bat oso importantea da, ikuspegi komunikatiboa sartzen denetik garrantzia ikasleari emate zaio, ikasleak ikasi behar du hizkuntza, ez irakasleak erakutsi, ikasleak egin behar du, hizkuntza zerbait ikastea bada gauzak egitea da, eta orduan nolabait kurrikulunetan sartzen da bakarkako lana. Bakarkako lana eskolatik kanpo. Ordu jakin batzuk sartu behar dituzte eskolatik kanpo ikasleak. Orduan hor daukazue, EOKen proposatzen dena, eta behar bada testu inguru digitalari, COVID-arekin eztabaidarik ez dago, baina behar bada testu inguru digitalarekin badago modua, tresnak garatzen baditugu, nolabait, etxean egiten den lan mota bat behintzat, nolabait monitorizatzeko, feedback automatikoak emateko, lan bat egiteko. Orduan, gaur egun irakasleok ezin ditugun ratioekin eta ikasle kopurarekin ezin dugu feedback egokia eman askotan, denboran, garaian, sortze prozesuan, eta behar bada tresna hauek garatuz gero egoki egon daiteke aukera. Orduan, kurrikuluna ja dagoeneko apur bat eskaintzen du marko hori, etxean egitea. Eta, behar bada, hor leku bat izango dute. COVID-arekin argi ikusi da, irakasle asko hasi direla, eta nik orain nola erakusten dute online, ezin dut joan euskaltegira eta egia da, pauso asko eman direla, jende hemen lan batzuk aipatzen ditut, baina askoz gehiago daude, guztiak ezin ditut hona ekarri, baina badaude autoikaskuntzako proposamenak, e-learning eta b-learningeko proposamenak euskaltegitako irakasleek proposatuta eta eginda, baliabideak, baliabide digitalak nola erabili klasean, wikia, glosategia, eta bar. Hor, bideokonferentziak nola erabili, ze estrategia erabili bideokonferentzietan, bideoak kendu, eskendu, soinua bakarri jarri, ez jarri, zer landu, eta online zelan ebaluatu. Hemen lan asko egin bada ere, euskeraz, batez ere falta dena ikerketa, datuetan oinarrituriko ikerketa. Orduan, lankidetza gehiago behar da, ikasle, euskaltegi, irakasle datuetan eta ikerkuntzaren artean. Hau da, datuetan oinarrituriko eta benetan erakutsi behar dugu, tresna hauek benetan laguntzen dutela. Inbertitu behar badugu gauza hauetan, erakutsi behar dugu aurrerapen bat dela gauza hauekin ikastea. Ez bada aurrerapenik, ez dugu zertan inbertitu. Gauza bera, ordenagailuen sistema inteligenteak ere sortu direnetik, kurrikulunei jarraituta, sortu dira ikuspegi estrukturalista, komunikatibo edo azken batean integratzaileak direnak. Euskerarako ere bakar batzuk badaude. Orduan nik hau prestatzerakoan ere, begiratzen ibilina esateko euskeraz ez dagoela ezer, baina gauza batzuk badaude. Orduan, abian bai falta dela gauza batzuk egokitzea, hobetzea, irudiak, modernizatzea eta interakzioak gehitzea. Baina badaude, hainbeste sistema zeresanik ez beste hizkuntzetan, hizkuntzak irakasteko. Eta gaur egun, edozein lekutatik euskera ikas daiteke. Ez ditugu olako tresna automatikoak, uste dut hau nire sasoikoa dela eta zuek asko erabili izango zenutela garai batean modan jarri zirelako eta orain behar bada modaz kanpo geratu dira,
Baina ez da, nire ustez, ariketa automatiko batzuk, oraindik ere kontutan hartzeko modukoak dira. Ariketa automatikoak berotze moduan, errepaso moduan, ariketa interesgarriak izan daiteke, irakasle talde batek sortuak, ez norberak beti norber eskolarako, zeuri lan asko da, baina bai irakasle talde batek baliabide batzu sort ditzake gauza batzuk lantzeko. Eta gaur egun ere, kritika egite zaio honi, komunikazio egoeratatik urrun daudela ariketa hauek, eta egia da. Hau da, nik ariketa hauek egiten ditudanean, edo ikasle batek egiten dituenean etxean, okindegira noanean ogia erostera, edo beste herri batera noanean zerbait egitera, ez dit laguntzen. Eta gaur egun ere badago, H5P sistema, interaktiboa, jokoak, jolasak, sartzen direnak, bideoak, laburrak, etiketatu daitezkenak, eta gaur egun gauza asko egin daitezke. Benetan bideoak, ikasleak, trebatu ditzakegu bideoak ikusten, markatzen, etiketatzen, eta komunikazioko keinuak aztertzen eta olako gauzak, ez? Orduan, gauza hauekin oso interesgarria dira, oso erraz ikasten da, baina hauetan ez dago hizkuntza teknologia. Zer da? Hauek ez dute euskara ulertzen. Hau da, hauetan, tresna hauetan, irakasleak berak edo irakasle taldeak dena eman behar dio. Dena zehaztu behar du eta dena egin behar du. Orduan, guazen ikusten zer dan hizkuntza teknologia eta hizkuntza teknologiarekin zer egin daiteke. Horraz, joan aurretik, bai aipatu beste tresna batzuk, esate baterako, markin, bai, komertziala da, tresna komertziala bat da, baina behar bada komeniko litzateke publikoa izatea, probak egiteko doainikoa da, baina hemen erakutsi nahi dudana da, badagoela testuak online zuzentzeko baliabide oso onak, esate baterako hau. Eta zer egiten du honek? Irakasle, hau azterketak zuzentzeko oso egokia da, baina irakasle batek, edo irakasle talde batek, etiketak ikusten dituzu hor, etiketa gorri batzuk, berdeak eta grisa ez dakit ikusten dan. Etiketa horiek dira arauen azalpenak. Orduan, nik testu bat zuzentzen dudanean, ez dut esan behar. Begiratu, ez dakitze arau, ez dakit ortotipografiako arau hau, gidoia nola erabiltzen den jakiteko, eta bar, eta bar. Orduan, klik bat egiten dut hor, eta azalpen guztia ematen zaio ikasleari. Orduan, zuzenketak behin bakarrik idatzi behar ditut, edo nik ere ez, ulertu behar ditut, eta klik egiterakoan, hor jartzen dira klikak. Norbaitek esango dit, jode, bizki, Drive-ean, orain, guk koloretan hasi ginen testuak zuzentzen, Word dokumentu batean koloretan, kolore gorria, jarrita, berdea, jarrita, eta orain Drive-ek zoragarria egiten du. Ze Drive-en egin dezaket, dokumentu bat konpartitu ikasleekin, ikasleak bereiek koebaluatu, eta gero irakasleak ondoren pixka bat pista batzuk eman, ezta? Eta hori, Drive-ek hori ona dauka, baina ez daukana da nolabait datuak klase osokoak multzokatzeko aukera. Edo persona batek urte osoan zehar eman duen garapena edo monitorizazioa ezin dugu Drive-en egin. Hau da, ezin ditugu bi dokumentu konparatu, eta esan, ergatiboa 5 aldiz dago gaizki bi dokumentu hauetan. Edo klase hauetan, landu behar dudana da kompletiboa, esate baterako. Eta igual ondoko klasean, ikasle soslaia desberdina delako, beste akatz batzu daude. Hemen, ari gara lantzen datuekin. Eta gainera esan dezaket, irakasleen artean trukatu dezakegu, eta ikusi euskaltegi bateko problema zeintzu diren, esate baterako datuetan oinarrituta. Hori da interesgarria, honek ematen duena. Datu guztiak, dokumentu guztiak konparatu eta etiketa dauzkanez, jakin dezakegu zein dan. Edo jakin dezakegu ikasle bat ari den hobetzen edo ez, esate baterako. Hemen ere ez dago hizkuntza teknologia, baina badaudelako gauza asko beste hizkuntza batzutan, hau hizkuntza teknologiarekin sartzen dutenak, esate baterako. Zuzentzaile ortografikoa hemen zertatuta. Edo hiztegiak hemen jarrita. Orduan, laguntza ezberdinak emango lizkiguke tresna honek edo sintaksia analizatzen duen tresnaren bat jarrita. Eta, hemen da kasue, gauza bera, ikusita, kasu praktiko baten, irasterketa batean, egitean. Hemen esan behar dana da, paperean zuzentzea asko samurragoa dela, gozoagoa dela, eta ordenagailu baten aurrean, 40 testu zuzentzea edo 15 testu zuzentzea, gogorra dela. Eta oraindik teknologia ez dagoela prest, iPad batean, eserita gaudenan sofan, testuak zuzentzeko. Imaginatzen dut nahiko erraz, hola eroso zuzentzeko. Hemen egon behar da era batera. Orduan,
oraindik ere nik uste dut paperean zuzentzea errezagoa dela. Kontua da, paperean zuzenketa guztiak sastarretara dagoazela. Zaramara, basurara dagoaz. Ezin ditugu datu horiek aprobetxatu. Ezin dizkiogu beste lagun bati pasa, bai paperean, baina testu guztia irakurri behar du. Teknologia honek eskaintzen digun aukera da, oso harin konpartitu dezakegula eta aztertu zer gertatzen ari den. Eta ikertzaileentzat esate baterako olako test guri askotan falta zaigu xusen hobetzeko esaten dute. Gazteleraz sintaxiko zenbait erregela zuzentzen dizkit ordenagailuak edo inglesez. Zergaitik ez euskeraz. Zailagoa delako, baina olako datuak ere falta zaizkigulako. Orduan, olako datuekin, olako korpusekin lankidetza hau egin ezkero, zuzen eta olakoak behar bada hobetuko genituzke eta ekarpen hau egingo genuke. Orduan, labur asko zabaldu gabe hemen ikusten duzu ikuspegi teknopedagogiko bat, ikaslea aktiboa izateko eta ikaskuntzaren rola edo protagonista izateko, eta gero Blumen taxonomia bat ere ikusten duzue, ikaskuntzaren prozesu kognitibo simplenetik zailenera egotea. Eta hemen daude hainbat baliabide. Hor, begiratzen baduzue, daude, ze tresna erabil dezakegun, esate baterako azterketak egiteko, edo konparakzioak egiteko, edo sorkuntza lanerako, eta bar. Dago konpentzioa. Hemen gertatzen da, Blumen taxonomia honetan, eta persona honek egin duen proposamen honetan, hizkuntza teknologiarik ez dago. Hau da, bakarrik daude, bideokonferentziak egiteko, testuak zuzentzeko tresnak, eta bar. Batzutan nahikoa izaten da horrekin, klaseak emateko. Baina ez dago hizkuntza teknologia. Orduan, zer gertatzen zaigu? Semaforo hori jarri dudana hor, ez da? Gauza bat, hezkuntza eta teknologia nahiko ondo ibiltzen da, nahiko teknologia erabiltzen dugu gaur egun eskoletan irakasteko, behar bada hizkuntzen irakaskuntzan pixka bat ez dakit gutxiago, arloaren edo sektorearen inbertsio edo sektorearen ezaugarri jakin batzun gaitik, eta hizkuntza teknologiak ez dira batere erabiltzen, ez? Gutxi erabiltzen dira. Eta, arrazoia badaude, hizkuntza teknologia ez dago prest, kasu askotan, benetan, produkzioan ibiltzeko. Eta zein da egoera Europan? Europan ere egoera bardina da, ez da euskera ez dago isolatuta, beste hizkuntza asko daude euskeraren mailan, eta hemen 2012an egin zen azterketa sakon bat Europan ikusten dugu egoera bikainean edo egoera egokian inglesa bakarrik dagoela, eta beste hizkuntza batzuk, gaztelania eta beste batzuk, garapen ertainan daudela. Garatu behar dutela gehiago hizkuntza teknologien zerbitzu egokiak emateko jendartean, gizartean, ez da? Eta euskera ikusten dugu, oraindik garapenean dagoela, eta ez dagoela ingaizki, baina, garapenean. Eta zergaitik aipatzen dut 2012ko kontu hau? Aipatzen dudana da, 2012tik Europan konturatu zirela teknologia hauetan, inbertitu behar zala. Eta orduan, esan zuten, gu garapen erdian gaude eta garapen osora heldu nahi dugu, tresna hauek, adimen artifiziala, hizkuntza teknologia nahi dugu geletan modu egokian erabili, proiektu batzuk egin ditzagun, eta ikusten dituzu hor, esate baterako, ez da ikusten oso ondo, edo hainbat atasa, baliagarri izan daitezkenak, ikerkuntzarako batez ere, oraindik ikerkuntzarako, baina biharretzi hezkuntzarako edo eskolarako izango dira, eta hasieran gorri daude guztiak, atasa horiek guztiak, arlo ezberdinetan. Eta gero, proiektu desberdinekin, joaten dira berdez egitera. Orduan, hau da Holandako edo Herberetako proposamen bat, eta Herberetan teknologia hori erabil daiteke gaur egun. Eta hori da hizkuntza azpiegitura bat, Clarín, ez dakit ezagutzen duzuen, baina Europa ari da bere ikerketa nolabait definitzen, nola izango dan, eta behar ditugu, ikerketarako, eskoletarako kompetentzia digitalak nahi baditugu garatu, behar dugu azpiegitura, behar dugu norbaitek zerbait eman, bestela gaude enpresa batzun eskutan. Orduan, Europako estatu desberdinak sartu dira Clarín azpiegitura sortzen, beste azpiegitura batzuk ere badaude, fisikoak,
Baina Clarin azpiegitura sortzen ari da hizkuntza baliabide guztiak nahi dituztenak kokatu URL batean, webgune batean. Hau da, norbaitek hizkuntzako zerbait behar badu, sartuko da Clarinera eta hortik lortuko du guztia. Gero azalduko dizuet eta erakutziko dizuet hori zer dan online. Eta hemen problema daukagu da estatuak sinatzen dutela akordio hau eta Espainiak ez duela sinatu. Orduan, ikusten duzue mapa dena urdin, Espainiaren parte hartzea falta da. Eta horrek, ari gara ministeritzarekin eta ministeritza ezberdinekin bilerak izan ditugu eta 2023ko aurrekontuetan sartzeko asmotan aleginetan gaude, ez dakit lortuko dugun, baina hor gaude lanean. Orduan, mapa horretan, dena urdin egote. Horrek eragiten dio euskerari, estatuak parte hartzen ez duelako, eragiten dio nolabait euskerako tresnak eta azpiegiturak ezin ditugula garatu hor. Orduan, hor badago muga bat. Edo nola ere, gure borondate onarekin eta ikerketa taldeak lagunduta, ja dagoeneko badauzkazue K-zentruak, jakintza zentruak, Europarekin lankidetzan. Eta edo zer behar baduzue, beti, adibidez, Ixa Clarinek zerbitzu ematen du. Orduan, zerbait behar ezkero, hor idazten duzue eta ematen duzue. Eta hor ari gara lankidetzan Katalanekin, Madrileko UNECEkoekin eta Galiziako lagunekin. Eta nahi duguna da, Europak gure hizkuntzak ez dituenez garatuko, guk garatu tresna horiek. Eta hor ari gara, nolabait modu ofizialean finantziazio hori jaso gabe hortan lanean. Esate baterako, nahi duzu ikusi, online, pixka bat, hau da, igual, teorikok hitz egin dezaket eta pantalla sistrin batera begiratzen egon gaitezke, baina adibidez, adibide bat ekarriko dizut ikusteko zer dan azpiegitura hauek daukaten ahalmena eta zer egiten duten. Esate baterako hemen daukate Madrileko kongresuko bideo bat, hor deskargatzen dut link horretan bideoa deskargatuko nuke, hortze demo hau ondo ateratzen zaidan. Orduan, hor daukat, bideoa deskargatzen dut, transkribatuta hor dago, hortik deskargatzen dut, eta noa Clarini azpiegiturako zerbitzu batera. Orduan, zerbitzu horretan ematen dizkit, azpiegitura honek garatuta dagoenez, batez ere Alemanian, garatuta dagoenez, adibidez bideoa aztertzeko eta bideoa transkribatzeko, hainbat zelan da baliabide. Eta orduan, esate baterako, batzuk libreak dira giltzi gabe ikusten dituzunak, eta beste batzuk parte hartu gabe ere edozeinek erabilditzakenak. Eta hori pixka bat behar da sarbidea, azpiegituran parte hartu behar duzu, baina hemen ikusten duzu adibidez bideoa igo dezakezu, hemen bideoa sartzen duzu, ez dut egingo, ze bestela denpora apur bat tardatzen du, baina nahi bauzu egingo dut gero, bukaeran edo, ikusteko ze emaitza ematen duen. Eta gero, importantea dana da, zenbat hizkuntza dauden hemen barruan. Ikaragarria da. Ingelesa, filipinarra, grekera, alemana, gaztelania Espainiakoa, gaztelania Panamakoa, Mexikokoa, Hondurasekoa, eta euskera ere badago, dagoeneko. Guk ezer egin gabe, bereiek egin dute. Eta egiten, hor, Baske Espain eta Baske Franz jartzen du, eta gondin ez dut probatu ze diferentzia dagoen bien artean, baina, dagoeneko bideoak oso erraz egin daitezke, transkribatu daitezke. Baina hori ez da interesantea. Interesantea dana gero, klaserako, ikerketarako batez ere, hainbat formatu ematen dizkigula. Adibidez, kalkulu horri bat, ematen digu fonetika, fonologia aztertzeko, baina ez masiboki, esan nahi dut, edo bideoan txertatzeko, subtituluak azpidatzia jartzeko, edo tekistea, edo dan alakoa. Nahi dugun formatu ematen digu. Hau da, lan egiteko, adibidez, imaginatu, bideo bat egiten dugula euskaltegian, eta nahi ditugula azpititulua jarri. Orduan oso erraz egiten dugu hau, azpitituluak itzulpen automatikoarekin itzultzen dugu, revisio bat egin behar da, noski, zuzenketa bat, eta gero jarri. Eta material interesgarri badaukagu, nahiko azkar egina. Eta orduan, hemen egiten da, ikusi duzuen moduan, tresna baliagarria, ikaragarria da. Eta nire bauzue, hau da emaitza bat. Ez itxaroteko, hau da emaitza bat. Hori da originala, goian, Kristian daukazue, bakizue transkripzioak egiten direnean jendeak parlamentutan zuzendu egiten dut, txukundu egiten dut testua, eta ondoan daukazue European Media Lab, unibertsitate batek emandako tresnekin egindakoa, eta IBM-rekin egindakoa.
bai? Eta ikusten dituzu akats batzuk badaude, baina ja testua badaukagu eta azkar egin dezakegu, bai? Eta gero, ikerketarako ere erabil dezakegu. Euskeraz ere egin dut proba, bideo honekin, legebiltzarreko bideo batekin, eta hau interesgarria da, ze honek egiten duena da, bakizu, parlamentutan hasten gara euskeraz, gero gaztelaniaz esaten dugu zati bat, ondoren euskerara pasatzen gara, eta berriro gaztelaniara edo danalakoa. Honek ezer esan gabe, ikusi, goian euskeraz transkribatu du, gero urdinez gaztelera pasatu du, eta ordenagailu hori zer esan gabe, urdinez jarri digu, eta gero berriz euskeraz. Ordan ja, azpiegitura hauetan hau egin daiteke. Akats batzuk badaude, baina ikusten duzu euskera ulergarria dela eta egiten dela. Orduan, oso tresna interesgarria daude. Hori da ahotsarekin. Zergatik, gu beti egon gara euskaltegieken eta hitz egin dugunean, beti erakutsi dizkiogu testuak aztertzeko tresnak. Baina esaten ziguten, baina ikuspegi komunikatibotik ahozkoa da importantea. Ahozkoa landu behar dugu, ahozkoan zentratu behar gara. Eta testuekin ere gauza bera. Testuekin eudaten, hemen denok daukazu esarbidea, azpiegitura honetan Espainiak sartuta dagoelako, eta hemen da Dropbox batelez, Europako azpiegitura publiko baten Dropbox bat, eta hemen daukazu testuak eta sartzeko modua. Eta hemen ikusten duzu, drive bat daukat, eta hemen daukat euskera, nonbait, uste dut. Hemen daukat euskera eta botoi bateri eman da, ikusten dan. Hemen eman da botoi bateri, euskera botatzen dut Clarin azpiegiturara, eta testua aztertzeko hainbat baliabide eskaintzen dizkigu. Esate baterako, sintaxia aztertu automatikoki, edo emaitza batzuk egokiak ikusi, esate baterako. Hemen daukat, hau, oso modu bisualean, ikasleekin eta lan egiteko, aztertzeko testua. Ikusten duzue, lainoa sortu dit, ez da agertzen hori, ezta? Parkatu. Lehen ere ez dut erakutsi hori, ezta? Parkatu, Zergatik ez da agertzen? Atera bar naiz hemendik? Bale, parkatu, lehen ere ez naiz konturatu. Baina hor ikusten da, sartzen dugunean tresna, ematen dizkigula analizi desberdinak. Orduan nik egin dezaket, berrikuntza nahi dut aztertu, edo hau kendu nahi dut. Orduan ikusten duzuen mugitu egiten dela. Eta berrikuntza eta hezkuntza nahi ditut ikusi. Nork lantzen dituen, non lantzen dituen, eta bar. Edo nahi dut gramatika aztertu. Eta nola erabiltzen duen ere lokailua, esan dezagun. Edo nahi dut dokumentuan zelako konplexutasuna daukan dokumentu honek. Eta hemen daukat informazioa. Edo nahi dut sintaxia aztertu. Orduan, beste klik bat ematen diotoni testuari, berak detektatzen dit euskera dala hizkuntza, ez dut ezer egin, eta dagoeneko erakusten dit euskerazko zuhaitz sintaktikoak zeintzu diren. Eta hori da klik batzuk eginda, nik Dropbox baten eginda, klik batekin eginda, eta hori euskerarako. Euskerarako, beste edozein hizkuntzarako, Europako edozein hizkuntzarako. Orduan, jarriko dut berriro hau. Orduan, azpiegitura hauetan tresna izugarri pila bat garatu dira. Dagoeneko garatuta daude, 2012tik aurrera garatuta daude. Orduan gu parte hartu beharko genuke hemen eta tresna hauetara modu errazean sarbidea izan. Euskerarako, ikusten duzu, oso gitzi daude, gaztelanerako apur bat gehiago eta polonerako pila bat. Zergatik, inbertitu dutelako asko hor eta tresna daude. Hauek ez dira bakarrik hezkuntzarako, enpresak ere hemen sartuta daude, arlo juridikoan ere interesantea da, proiektu hauek osakidetzarekin edo osasun sistemarekin ere ikerketak egiten dira, hizkuntza teknologia leku askotan dago. Izan ere, adimen artifizialaren zati garrantzitsua da. Hemen euskeraz, egin dudan gauza bat, ez dut. Azpiegitura hauetan parte sartzearen ondorioa da, ikusten duzue, gorri gehiago ditugula. Hizkuntza desberdina daude hor gehiago jarrita, zenbat gutxiago parte hartu, berde gutxiago gongo dira. Orduan, ez badaude hauek garatuta, ezingo dira eskoletan erabili. Eta hori da, pur bat ondorioa gertatzen dena. Berde zergaiti daude gu parte hartu gabe hemen? Beraiek gure ikerketetatik jaso dutelako, hartu dutelako eta erabiltzen dakietelako.
Orduan, bueno, ez dakite luzatzen ari naizen gehiegi, baina az gaitezen apur bat, zer diren hizkuntza teknologiak esaten, eta hoietan, hizkuntzen irakaskuntzan zertan egin dezaketen ekarpena, edo euskara bidean ere, zertan egin dezaketen ekarpena. Hizkuntza teknologia da azken batean hizkuntza ulertzen duen programa bat. Dakien euskeraz, izen bat dala, adjetibo bat dala, akatz bat dagoela, dena, ulertzen du hizkuntza esaten duen, ez du bakarrik kontaketa batzuk egiten. Orduan, zer egiten da hizkuntzaren prozesamenduan? Gauza simpleak, irakurri, kontatu, konparatu, informazioa erautsi. Hitzak ezagutu egiten dira, eta hitzak ezagutu eta errepresentatu egiten dira nahi dugun moduan. Informazio esplizitu bat ezartzen zaio, nahi dugun informazioa, izan daiteke C bat mailako testua da, B mailako testua da. Nahi dugun informazioa. Zuzena da, okerra da. Lokailu hau editu, ez ditu. Nahi dugun informazioa jar dezakegu. Eta emaitza nabarmen batzuk eman dituzte. Orain gaur egun, hiztegirik ez da egiten, korpusetan oinarritu gabe. Akademiek ez dute, beraien, edo hori izaten dute behintzat, ez dute beraien asmakeriak edo asmakizunak jartzen. Testua jasotzen dituzte eta testutan zer erabilera, zer proposamen egiten den aztertzen dute. Orduan, metodo berriak sortu ditu baliabide honek eta ikasketa automatikoan ere bidea eman du. Eta erakutsi dizuedan moduan, dagoeneko badauzkagu tresnak euskeraz, ahotsetik testura pasatzeko, testutik ahotsera, idatzian aztertzeko, morfologia, sintaxia, semantikoa, diskursoa ere, ez dago hain garatuta, baina gauza batzuk badaude dagoeneko, eta datuak bizteratu daitezke, eta chatbotak ere hasi gara sortzen, oraindik beta fasean daude, baina chatbotekin ere elkarrizketak egin daitezke, agian ez da interesgarria hizkuntza bat, elkarrizketa bat ikasteko, baina bai, adibidez, zelan erreakzionatzen duen personak grabatu eta ikusi, ondo erantzuten dion, denporaz erantzuten dion, trabatzen den, ez den trabatzen, hori guztia apur bat aztertzeko. Eta orduan, baliagarriak dira korpus errealak, benetako korpusak, oso gutxi daude euskeraz, korpus errealak eta aberastuak. Eta horretarako, adibidez euskara bidean, apur bat hizkuntza teknologiak ze ekarpen egin dezakeen, eta eskolara begiratuta, saiatu naiz alegintxo bat egin dut, esate baterako. Hor dauzkazue, euskara bideaneko testu zahar batzuk. Adibidez, administrazio gutunak, 1915koak, edo dana delakoak. Orduan, zer egin dezakegu teknologia hauekin? Testu zaharrak erakutsi, eta behar bada, horiek egokitu eguneroko euskara estandarrera, edo euskalki batera, edo nahi dugunera. Eta horiek pixka bat erakutsi. Transkripzio mota ezberdinak erakutsi. Bilaketak egin bildumetan. Eta bildumak erakutsi ikerketa datu gisa. Esate baterako, interesgarria litzateke hemen gauden Nafarroko erretat artxibategian, adibidez, etxetik, demagun bilduma bat sortu digitalki, hemen gordeta bilduma, nirea izan gabe, nik deskargatu gabe, digitalki sortu bilduma, ikerketatxo bat egin, bilduma horretan konsulta batzuk egin, eta gero, digitalki gorde, bilaketa hori edo ikerketa hori. Eta beste norbait, atzetik etorri, eta ikusi, Mikelek esaten duena, edo Mikelek aztertu duena, egia den. Dokumentu horietan dagoen, eta nola dagoen. Horretan, lagundu dezake hizkuntza teknologiak. Esate baterako, apur bat, eskolako materiala pixka bat, aber nola egokitzen dugun hori. Testu hauek eskoletara eraman, testu zaharrak irakurtzeko, eta bere itzuran irakurtzeko, eta hau kontua da, ikasleari ere gustatu behar zaiola euskararen variazio hori edo aldaketa hori eta testu zahar horiek ere irakurtzea. Ikasle mota jakin batzukin egitean. Adibidez, guk ja testu batzukin, azularren testu batzukin egin ditugu bilaketak. Eta hor ez dakit ikusten den ondo, baina gutxi bilatu dut, gutxi hitza, eta testuan gutxi azularrek ez du idazten, gutxi idazten dute birekin, eta bilaketa sistema honek bilatu du. Orduan hor, alboan ematen digu faksimila, eta orduan ematen digu euskera edo modernoagoa, edo errezagoa, edo danalakoa. Jar dezakegu testu bat euskera errezean esate baterako. Jendeak
ulertzeko, edo hasi berriek testu horietaran sartzeko eta ezagutzeko testu horiek zer esaten duten. Edo adibidez, korpus multimodalak, bideoak dauzkazuenak, artxibategietan, horiek adibidez transkribatu eta horietan ariketak egiteko. Korpusekin, ariketak, bideoekin, ariketak egin. Dano dakigu zaila den, esate baterako, bideo baten bilaketa baita. Behar dut, kompletibak lantzen dituen testu bat. Eta gainea, Nafarroko, euskerako, ez dakize lekutakoa. Hori nola bilatu dezaket. Hori egin daiteke, adibidez, esate baterako, Klarinen edo Elujarren hizketa ezagutzailearekin, edo adibidez, Estatu Batuetan gaztelania irakasteko sortu duten baliabide honetan bezala. Ja ikusten duzue, pedagogikoki daude hiztegia, diskursoa lantzeko, edo goian dakazue adibidez gramatika zer landu, ordan klik egiten duzue hor, eta bideoa bilatzen dizue. Bideoa, transkripzioa, eta hori landu dezakezue, egin dezakezue. Beste klik bat egin, eta bilaketa hori, imaginatu gustar, aditza gazteleraz oso zaila da, gustar ematen diozu, eta orduan, ezabatzen ditu gustarreko guztiak, eta gustaria eta olakoak praktikatzen dira. Eta euskaraz ere bai. Eta Nafar parlamentuko testuak ere ikerketarako baliatu daitezke. Transkripzioa daude, datu horiek jaso ditugu, parlamenten, Europako parlamentuko korpus guztia jaso ditugu, EAko parlamentukoak ere jasotzen ari gara edo jaso ditugu, eta interesgarria da gero horiek adibidez nork esaten duen zer apur bat konparatzeko. Edo konparatzeko COVID-ari buruz, ez dakit, nola hitz egiten da. Ze termino erabiltzen dira. Interesgarria da, jakitea hori dena delakoa. Eta horra adibidez, badaukagu katalanakin eta madrilekoekin ari gara modu ofizialan hizkuntza ezberdinak sartzen hor, eta gero bilaketak egiteko, ikertzaileekin, adibidez, soziologia ikasi nahi duten ikertzaileei aukera emateko. Eta hau adibidez izan daiteke gauza polita lankidetzan egin genezakena. Mapa, hainbeste tresna, gero utziko dizuet hau referentzia guzti hauek. Ikusten duzue, saiatu naiz hor hizkuntzaren prozesamendua edo hizkuntza teknologiak zer dagoen ikusteko, eta hor dakazue fonetika lantzeko gauza daude, morfologia lantzeko, lexikoa lantzeko, sintaxia eta diskursoa, eta hainbat tresna daude, hor ikusten duzuen moduan. Gero nahi bauzue galderetan, egin galderak eta saiatuko naiz zehatze esaten. Baina hizkuntza mailen mapa bat egin daiteke. Esan dudan moduan, hauek behar bada ikasleak zuzenean erabiltzeko ez dago hain erraz, edo irakasleak. Ikasi behar dute, trebatu behar dira hemen. Eta azpiegitura batek baliabidea sortu beharko lituzke, gauza hauek modu txukunean errezean erabiltzeko. Edo trebetasunak, mintzamena lantzeko, entzumena lantzeko, idazmena, irakurmena, hainbat tresna daude. Eta hor daude, baliabide batzuk ezagutzen dituzuenak, esate baterako mintzanet, edo euskal bar, euskal term, edo behatokia, lexikoaren behatokia, hainbeste tresna hor daude baliatu daitezkenak. Eta gero gauza konplexuagoak ere badaude. Galdera erantzun sistemak, testuan zuzenketa automatikoak eta bar. Gauza bera, apur bat tresna guztiekin. Orduan ikusi dugu, baliabide asko dagoeneko badaudela. Eta orduan, hizkuntza teknologiak nola prestatu eskolan erabiltzeko, oraindik sentitzen dut esatea, baina zaila dago. Gauza horiek erabiltzea. Orduan, egunero erabiltzen dira hizkuntza teknologiak mobiletan, bidaiak hartzeko, ateratzen zaizkigu gauza, baina eskolan gutxi erabiltzen ditugu. Orduan, ikerketa azpiegitura behar ditugu, edo nahi baduzue ez deitu ikerketa azpiegitura, baina behar dugu lankidetza, eta ikertzaileen, euskaltegiko irakasleen eta ikasleen artean. Hori beharrezkoa da tresna egokiak egiteko. Eta batez ere, leku jakin bat, non bertara joan eta dena bertatik lortuko duguna. Hori da interesantea. Nik uste dut, erakunde asko ari garela hortan lanean. Leku batetik hortik sartu, eta gero horrek zesan nahi du. Nafarroako artxiboak artxibategitik aterako direla? Ez. Horrek esan nahi duena da, URL batetik, nire etzetik sartzen naiz leku batera, azpiegitura baten leku batera, eta harek bideratuko nau Nafarroako artxibategira.
Edo bideratuko nau, ez dakit, Donostiko liburutegira. Edo bideratuko nau, Cervantes virtualera eta Pariseko ez dakiz zer. Eta dokumentu biak, leku desberdinetan daudenak, ikusiako ditudala. Bai? Eta nork izango du jabetza hori? Nafarroko gobernuak edo tokatze zaionak. Edo ikerketa talde batek, edo ikertzaile batek, edo nahi duzuenak. Konforme? Baina azpigiturak errasten du bide hori. Bide batetik. Eta orduan da, dena leku batean izatearena. Eta, hor daude, helburu eta konpromisoak, argiak izatea, datuak nondi jasotzen diren ondo erakustea, garapen sustengarria ere egitea, ze badakizue, adimen artifizialarekin, hizkuntza eredu batzuk edo lan batzuk egiteko, elektrizitatea gastatzen dela, eta gauza batzuk egiteko, ikasteko gauza batzuk, hainbeste elektrizitate galtzen da, eta, ikusi behar da, eraginkorra den hori ere, ez? Eta nahi baduzue, akademikoki zar gaitezke sistema hauek non laguntzen duten. Lehen esan dugu, ariketa automatikoak, hot potatoes eta olakoak galdera batzuk erantzun dituztela, zertan laguntzen dute ikerketan, zertan erakutsi da laguntzen dutela hizkuntza teknologiak. Esate baterako motivazioa handitu egiten da. Hor dauzkazue lan batzuk, aipatuta, motivazioa handitu egiten da. Zergaitik, kapaz garelako erabiltzeko hizkuntza baliabide realak. Oda, benetako bideoak, benetako audioak, hortarako horiek egon behar dira. Eta testuinguru linguistiko batekin helburua erakustea, helburua pedagogikoki hori erakutsi behar denean, hortan baliabide realekin hori hobetzen da. Komunikazioa ere indartzen du, hau ez dago esan beharrik, gaur egun edozeinekin hitz egin dezakegu, hartu emanak izan ditzakegu persona batekin edo beste batekin, modu asinkronoan edo sinkronoan egin daiteke hau, baliabide hauekin. Eta erronka da nola lagundu ikaslea, dagoen mailatik apur bat hobetzera, ez? Eta nola lagundu eskola dinamikan parte hartzea, edo bere ikaskuntzan parte hartzea, hobetzea. Hori da pixka bat eskaini behar duguna. Orduan, nola egiten da hori? Interakzio gehiago eskaini behar zaizkio, ordenagailuen aurrean daudenean eta baliabide digitalen aurrean daudenean, feedbacka eskaini behar zaio, baina feedbacka ez aste batera, baizik eta testua sortzen ari denean, ikasten ari den momentuan, hori da, horre eman behar da feedbacka, ze bestela ni ari banai zalantza batekin testu bat idazteko, eta handik aste batera irakasleak ematen badit, hauen elagin gogo gutxi daukat, zuzenketa hori begiratzeko. Ordan, feedbacka eman behar da sortzen momentuan. Nola egin hori? Posible da, tresna hauekin. Egokitzapena eskaini, ikasle batek aurreratzen badu, nahiz eta eskola berean hasi aurreratzen badu gehiago, eman behar zaio gehiago. Orduan, hori eskaini behar zaio. Ikasle mailara egokitu behar dira baliabideak. Inputa ere aberastu behar da, hau da, jasotzen duen informazio linguistikoa aberastu egin behar dira eta nabarmendu egin behar da. Helduok ikasten dugu hizkuntza bat gure dakigun hizkuntzan oinarrituz. Ordan input hori askotan nabarmendu egin behar da. Esan behar zaigu zer ikasten ari garen eta zein den helburua. Ze informazio testu errealetan informazio asko dago. Ordan hori da nabarmendu behar dana. Eta horretarako, materialak eskaini daitezke edukia aberatzetan eta hizkuntza forma egokiekin. Bai? Eta batez ere gauza hauek emaitzetan erakutsi behar dugu funtzionatzen dutela. Eta hor dauzkazue, hizkuntza teknologia zertan lagun dezakeen, ze printzipiotan oinarritzen den. Inputa, sumatzea, ekoiztea, erronkak eta aukerak. Zer dago, hizkuntzen irakaskuntzan esan dugu, hobeto irakasten laguntzen badigute, ondotorriak izango dira. Eta zer dago eginda, hor dakazuen nolabaiteko salkapen bat, erakutsi dizuedan tresna batzuk eta orain erakutsiko dizkizuedanak, eta batzuk badaude hizkuntza teknologiarik gabe erabil daitezkenak eta beste batzuk badaude hizkuntza teknologia behar dutenak. Ordan hor dago nolabait sailkapen bat, goitik bera eginda, hizkuntza teknologiarik gabe, hizkuntza teknologiarekin. Eta euskeraz ere badago ja sistema adimendunak badaude enpresa batek eskaintzen dituenak. Hoiek euskaltegi guztietan eskaini beharko lirateke eta libreak ere beharko genituzke. Izan. Orduan, inputaren hipotesian oinarrituta, oinarrizko input ulergarria eman behar da, ikasleari eman behar zaio,
hizkuntza teknologiak erabiliz, apur bat bere maila baino gehiago ikas dezan. Eta bere hizkuntzartekotasuna, ikaslearen hizkuntzartekotasuna, pixka bat konplexuagoa den maila bat eman behar zaio. Eta hor da kasu esate baterako, ingleserako eta alemanerako, hori nola egiten den baliabide bat. Eta irakurketa mailakatua egiteko. Ni sartzen naiz horra, ni bauzu gero sartuko naiz, sartzen naiz hona eta esaten dut, nire maila hau da, hau landu nahi dut, eta berak testu errealak topatzen dizkit, testu publikatzen direnak. Eta hori ja alemanez eta inglesez egin daiteke. Sumatu egin behar da hizkuntza formak eta formak linguistikoak nabarmendu. Input hutsarekin ikasten dira oinarrizko formak, baina gero gauza konplikatuagoak garrantzitsua da markatzea zer aldatu den edo zelan dan gramatika forma hori. Eta horretan arreta jartzea. Esate baterako ume bati letra larriak ikasten ari bagara, erakusten ari bagara, letra larrietan bakarrik oinarrituko gara. Eta ez beste akatsa askotan. Edo maila pala duen bati, ez dizkigu testua dena gorriz jarriko. Bestela arduratu egingo da eta ez du ikasiko. Joango gara, gitxika, zer irakasten ari garan, hori nabarmentzen eta hori irakasten. Eta inputa hobetuz, emaitzak nabarmentzen dira. Eta hori nola egiten da? Hor da kasue, beste baliabide bat, esate baterako FLAIR sistemarekin. Hor modu ikusgarrian ikus daiteke, hori nola egiten den. Orduan, lehen esan dudana, irakasteko praktika egin behar da, praktikatu behar da, eta hor apur bat norbere etorria, hizkuntzan praktika hobetu egin behar da, automatizatu egin behar da. Outputa ere hizkuntza produkzioa oinarrizkoa da, hori ere kontutan hartzen da, eta elkarrekintza eta interakzioa gakoak dira hizkuntzaren garapenerako. Eta feedbacka ere oso importantea da ikasteko, hizkuntza bat ikasteko. Eta apur bat horretan oinarritzen da, edo dira, erakutsi dizkizudan tresnak, eta euskeraz ere nahiko genituzkenak garatu. Eta hori da galdera, nola ekoizpen edo sorkuntze unean feedback hori eman. Zergatik irakasleok denbora gutxi daukagu, eta ez gaude atasa egiten denean hori egiten. Eta orduan, ikasleek etxean praktikatu dezakete, beraien mailara erritmoa egokitu ikasi, eta hola motivazioa handitzen zaie. Ez denak dena erritmo berean eta maila berean eginez. Orduan, hasieran ere aipatu duena, nabarmentzeko eta bukatzen joateko, hizkuntza teknologia garatzeko testuingurua da behar duguna. Gaur egun ez dago. Orduan, testuinguru honetan irakasleak eta ikertzaileak lankidetzan ibili behar dugu. Eta denok irabaziko dugula uste dugu. Ikasleek praktika zailtasunak handituko zaizkie, feedback egokiagoak emango zaizkie automatikoki beraien mailan behar dutena. Familia ezaugarrietatik ikasteko aukera behar bada balego, hau da, behar bada familia batzutan gaur egun euskera ez da inputa, beste hizkuntza batzu daude familietan, eta behar bada ikuspegi teknologikotik edo ingurune digitalean badago aukera lantzeko hizkuntza bat, nahi dugun hizkuntza hortik aparte. Eta ikasleak horrela lan egin dezaketzean laguntza guztia daukalako. Irakasleek lankarga txikiago izan beharko genuke, feedbacka ematerakoan eta benetan gramatikako gauza batzutan ez nahastu, baizik eta beste gauza sortzaileagoetan eta interesgarriagoetan, hau da, koherentzian eta ideiak zelan azaldu, testu tipologietan, testu motetan, eta horietan egin beharko genuke lan, eta ikertzaileek izango genuke informazio gehiago gure tresnak eta hobetzeko, aurretik esan dudan moduan. Horrelase apur bat errepikatuz, horrelase da. Apur bat nola lan egiteko asmoa daukagun, hori da erronka daukaguna gure ikertaldean eta nahi duguna hemendik urte batzutara tresna egokiak eman. Ikaslearen mailara egokituta, input aberazketa nolabait erakutsita eta ekoizpen unean praktika interaktiboetan lagunduta, tresna horiekin. Eta,
Testu inguru digitalean euskeraz ja badago tresna asko eta baliabide asko, baina hizkuntza teknologia da behar duguna. Esate baterako beste baliabide bat, ez dakit ezagutzen duzuen, Dreadlang, oso interesgarria da. Hemen bideoekin lan egin dezakegu, testuekin lan egin dezakegu, gure ikasketa ere jarraitzen du, hau da monitorizatu egiten du, eta oso interesgarria da, esate baterako adibidez, guraso bat badago hizkuntza, eskolako hizkuntza ezagutzen ez duena, hemen proposatu dezakegu itzulpen automatikoa. Eta zer da baliabide honen interesa? Edozein hizkuntzatik itzuli daitekela, edozein hizkuntzara. Itzulpen automatikoa daukalako azpian. Adibidez, suahili hizkuntza ere hor sartzen da. Orduan, testu bat izan dezakegu euskerazkoa, eta gurasoak edonongoak izanik ere, testu hori ulertzeko gai dira. Eta baliabide honek aukera ematen dio hori. Eta hori da hizkuntza teknologiari esker. Eta horrek ematen du norbere hizkuntzan ikasteko aukera. Eta gurasoek ikasleari laguntzeko aukera, kasu batean, edo autonomoa izateko. Eta hau da, pixka bat, hizkuntza teknologian oinarritutiko sistema bat, portugesa irakasteko, esate baterako, nola hobetzen den. Hau da, eskema nola funtzionatzen duen, eta ikusten duzu esate baterako interakzio bat, ez? Fijatu gaitezen pixka bat, eta hemen esaten du zenbat urte dauka berak, testu bat dauka, eta esaten dio zenbat urte dauka berak. Orduan, ikasleak idazten du, edo esan egiten du, eta transkribatu egiten du makinak, eta esaten du, hemen esan duzu, bera da 15 urte, eta ez da, espero duguna, berak ditu 15 urte esan beharko zenuke. Eta orduan, da eta ditu aditza detektatu egin dio. Eta esan dio, aizu, ez dut espero aditz hori, beste aditzau espero dut. Orduan, deklinatu, konjugatu aditzau, eta berriro saiatu zaitez. Orduan, sistema honek ulertzen du hizkuntza. Esaten dio, eta esan dezaket, bera jolasten da 15 urte. Eta esaten dio sistemak, jolastu ez da aditza egokia. Bale? Ez dago akats gramatikalik, baina ez du espero sistemak hori. Orduan, hizkuntza teknologiak olako gauzak implementatu daitezke. Guk ikerketan laburpenak ere landu ditugu, ez pentsatzeko bakarrik gramatika lantzen aldala bakarrik. Oda, koherentzia eta kohesioa ere ikerketan lantzen ari gara. Eta esatea baterako badugu baliabidea euskeraz da beste hizkuntza batzutan laburpenak eskoletan lantzeko. Eta, adibidez, Iruñako San Fermini Ikastolan egin genuen proba bat, eta 100 bat ikasleren testuak jaso genituen, laburtu genituen, eta ebaluatu genituen. Eta 1 ikasleren datuak eskaintzen ditugu hemen, irakasleari eskaintzen dizkiogu, edo ikasleari ematen diogu feedbacka. Kalifikazio bat, baina baita ere, ideia maila honetan, hierarkian, testu honetan daude hainbeste ideia maila, baina zuk hasierako mailetatik, lehengo 3 mailetatik kendu dituzu ideia garrantzitsuak. Zergaitik ez dituzu horiek berreskuratzen, zergaitik ez duzu egiten. Orduan, laburpen gaitasuna ere lantzeko, oraindik ikerketan ezin da, nik unibertsitatean erabili dut eta, zailtasuna handiekin, baina ez dago hau ondo produkzioan erabiltzeko moduan tresna hau. Baina feedback automatikoa ematen du laburpen gaitasunean. Badauzkagu tresna sarrak ere, gaur egun martxan jarri beharko liratezkenak, adibidez galdera erantzun sistemak, ez? Orduan, galdera erantzun sistemak. Guk testua sartzen dugu eta automatikoki galderak sortzen dira, galdera simple batzuk. Guk ere eskuz sar ditzakegu galdera konplexuagoak. Eta honek distraktoreak sortzen ditu. Adibidez, esaten badigu ergatiboa galdetu, orduan nominatiboa, ergatiboa, datiboa jarriko digu, eta orduan berak automatikoki gu ibili beharrean distraktoreak sortzen, berak sortzuko dizkigu distraktoreak. Eta orduan, hau eskaltegiekin lankidetzan, aspaldi egindako lan bata, pixkat utzia dago ikerketarako, baina olako gauza batzuk gaur egun interesgarria dira. Edo chatbotak, gaur egun ere, oso aurten ateratako chatbota dukagu euskeraz, barkatu, ibiltzen dena, eta ahoskoan, ahoz eta idatziz, ibiltzen dena. Eta ikerkuntza mailako gauza dira. Oraindik ez daude, benetan, domeinu jakin batean ondo funtzionatzen dute, baina ez daude hezkuntzarako egokituta. Edo adibidez, ez dakit, ikasle gramatika salea badaukagu, gramatikak zelan egin eta zelan funtzionatzen duten egiteko. Eta adibidez hor daukazue, esate baterako, gaztelania zelan irakasten den benetan eskola batean. Hau ja zailagoa iruditzen zait benetan eramatea eskola batera.
Eta badaude beste webgune batzuk, pasatuko ditut, Lestutor esate baterako, informazio interesgarriarekin, edo testuak zuzentzeko baliabideak. Edo adibidez, esate baterako korpusetan interakzioak euskeraz ere ja ari gara produzitzen bilaketak eta korpus errealetan ikusten duzu errezetak, ipuinak, eta hoietan bilaketak egiteko klik batekin, nahi baduzu gero erakutsi aldizuet, klik batekin bilaketa eskutatzeko eta ikasleak hor interakzio pixka bat egiteko gauza desberdinak egin ditugu. Eta ja bukatze aldera. Zergaitik ez daude tresna hauek guztiak euskeraz garatuta. Bi arlo daude, bat positiboa eta beste bat negatiboa. Oinarrizko tresnak baditugu, online ikaskuntzak badu orain pentsatzen dut beharrizan handiagoa eta interes handiagoa, kompetentzia digitalak gero eta beharrezkoagoa dagoela inork ez du eztabaidatzen gaur egun, eta ikerketa lan batzuk egina daude. Hori egina dago, oinarri bat egina dago. Baina ez dago lankidetza egokia. Hau da, disiplina arteko lankidetza behar da, euskaltegiekin, pedagogoak, irakasleak, hizkuntzalariak, informatikariak, materiala egiten dutenak ere, hor lankidetzan ibili behar dugu, gauza interesgarriak egiteko. Ja, ez liburua bakarrik egiteko, baizik eta webguneak, interakzioak eta horrelakoak. Eta hori ikerketa azpiegiturarik ez dago hori guztia mantentzeko, eta hori beharrezkoa da. Eta gero ere, arazoak izaten ditugu, garatzen ditugun tresnak, benetako testu inguruetan baliatzeko eta erabiltzeko. Orduan, bukatzeko, ondoren nagusiak. Hizkuntza teknologia egokia sortzeko esan dudana, irakasleen lankidetza behar da. Egitasmo nire ustez arrakastatzu batzuk aipatu ditut, batzuk euskara bidean asmoa bazenute aplikatzeko moduan egon gaitezke lankidetzan, eta erakutsi dizuet auzoko hizkuntzetan, alemanez, portugesez, inglesez, tresna interesgarri batzuk eta eraginkor batzuk didaktikan oinarritu daudenak funtzionatzen dutenak. Eta horiek euskerara ekartzea litzateke gure helburua. Eta hemen ja bukatzeko hemen daude zer egin dugun, master batean gauza hauek erakusten ditugu, graduondoko bat ere badaukagu, Moodle ikastaroak libreak ere doainekoa badauzkagu, liburu bat ere argitaratu dugu, apur bat guztia egiteko, eta hitzarmen batzuk baitugu erakunde ezberdinekin, datuetan oinarrituriko ikerketa bultzatzeko. Eta, hauxe da guztia, hemen dauzkazue gero PDF-a izango duzue libre eta hemen dauzkazue referentzia guztiak eta baliabideak erabiltzeko, eta eskerrik asko, uste dut orain galderen txandatxo bat edo egongo dala edo, neba duzue. Eskerrik asko, Mikel, mamitsua izan da egin diguzun aurkezpena, galderetarako tartea badago, zalantzaren bat edo baldin baduzue, edo alderdiren bat argitzea egokia ikusten baduzue, librea da, galderak egitea. Igual abiatuko dunik lehenengoa, ikusirik gainera bukaerako diapositibetan nolabait jarri dizkiguzula, ja ataza batzuk, euskara bidean berean ere egin daitezkenei buruz. Nik bai ikusten dudana da, zuzen ere, ez gehien bat, aukerak eta aurkeztu dizkiguzu, baina nire galdera da zer nolako erronkak ditugu administrazio publikoetan dauden baliabideak ezagutzeaz gain gure profesionalak behar bezala trebatzeko, ze bestela ezagutza ez da aski, eta orduan nola ikusten duzu, ikusi dut daba dituzuela zuek eskaintza batzuk, baina askotan norabide bakarrean da, ez eskaintza toki batean dago, eta gero
proaktibo izan behar du irakasle batek edo talde batek, ez? Bai, berez, egia da, Europako azpiegitura hauetan ere konturatzen da honekin, zaila da irakasle bat guregana etortzea. Gu joan beharko genuke irakaslearen gana, edo gu joan beharko genuke administrazioaren gana, eta eskaini materiala, ez? Eta hori ja, dagoeneko azpiegitura hauek Europako unibertsitateen kurrikulumetan sartzen dira. Orduan, azpiegitura batek eta teknologia garatua egon behar du nahikoa, eta kasu praktikoak eta adibide errealak garatuta eta egon behar dira, benetan horiek egiteko. Eta horiek egiteko ere lankidetza bat behar da. Orduan, egia da, oraindik ez dagoela teknologia ondo garatuta eta falta dela eskaintza hori. Baina bai, guk eskaintzen ditugu ikastaroak eta prest geundeke etortzeko, ikusteko eta esateko baitu Mikel. Honek funtzionatzen du, honek funtzionatuko luke honetan edo danadakoa. Eta gero beti nik buruan daukat, askotan, igual ez daukagula zehazki planteatuta, eskola normal bat nola izango litzateke teknologia hauek guztiekin eginda, ez? Nola pasatu eskola normal batetik honetara, ez? Nolako gauza behar interesgarriak liratezke, ez? Izatea. Eta nik uste dut horretaz konturatzen direla Europan, eta Europan ari direla erabiltzaileari garrantzi asko ematen. Guk unibertsitatean gehiago ematen diogu garrantzia ikerketari. Gure ikerketa tresnak zabaltzea ez da ingarrantzitsu. Horin gero eta gehiago, baina kostatu egiten da gehiago horretara heltzea. Eta gero, askotan gertatzen da, problema bat izaten da, adibidez guk zuzen ateratzen dugula, edo zuzentzaile ortografiko bat, baina hori gero mantendu egin behar da denpora luzean. Teknologiak hori dauka txarra. Norbaitek, esploratzaileak aldatzen direnean, edo gauza desberdinak aldatzen direnean ez dute funtzionatzen. Eta gu oso gustora genbiltzan horrekin. Eta orduan, ikerketa talde batek horretan mugatua dauka bere denbora horretan ibiltzeko. Orduan behar da nolabait lankidetza bat enpresekin hori garatuko dutena edo administrazioarekin apur bat hori garatzeko. Orduan hor daude ezintasunak. Nolabait, eta horretik esaten nuen, azpiegitura bat guk Espainian ez izatea, horrek ere muga bat ekartzen du. Beste estatu batzuetan badaude, maila desberdinetan, erritmo desberdinetan, baina badaude eta proposamenak badaude. Esate baterako, parlamentuetako testuak eskoletan zelan erabili, badago liburu bat didaktikoki nola kompetentzia digitalak horiek egin. Gaur egun, behar bada hizkuntza bat ikastea, izan daiteke ordenagailuekin bilaketa batzuk egitea. Esate baterako, nik adibidez, ikasleekin egiten dudana da, ipuin sexistak bereiztu, eta hor apur bat nolabait hori zelan egin, eta igual ikasleak disfrutatzen du ipuinak irakurriz, ikusiz, ze proposamen dauden, eta hori. Horren apur bat, hori ere gauzak egitea, proiektuak egitea, tasak egitea hortik dago. Baina egia da, apur bat oraindik ere eskaintza hori sendotu beharko genukela. Besterik? Bai. Eta da, hizkuntza baliabideen bidez, iritsiko gara hizkuntzak ez ikasteko testuinguru batera? Beldurra, mate. Ez dakit nora itzuliko garen eta ikusiko dugun, baina ez dakit, nahiko nuke ezetz. Hor nik esan dezakedana da, ez dakit hor. Nik esan dezakedana da nire lagun biren arteko eztabaida zein izan zen, ez? Bi ikertzaileren arteko eztabaida, alemana zan bat, eta oso maitea, eta honetan buru belarri dabil. Eta berak esaten du, gaur egun makinek hizkuntzak ikasten dituzte, ezta? Entzun dugu, ez? Adimen artifiziala, eta esaten du, baina makina batek hizkuntza ikasten duen modua eta gizaki batek hizkuntza ikasten duen modua ez da gauza berdina. Orda, makina batek hizkuntza ikas dezake, eta nola ikasten du. Milioika testua, milioika informazio eman da, baina gizaki batek ez du horrela ikasten. Ume batek ez du hizkuntza horrela ikasten. Heldu batek eta ume batek ez dute hizkuntza berdin ikasten. Ordan, gure helburua da gizakiari gehiago hobeto irakatzi, ez? Ez dakit ja helduko otegaten horretara, baina oraingoz galderak dira nola egin dezakegu
ikasleari errasteko laguntza hori. Eta, bueno, ez dakit. Adibidez, ikusten ditugu, ez, ja, Txinan eta badaudela aparato batzuk buruan jartzen zaizkienak ikasleari adi dauden edo ez jakiteko orduan. Imaginatu zuek denak kapela batekin, denak gorri, ez da? Hitzaldiaren bukaeran denak gorri, hitzaldiaren hasieran denak berde, adi, eta hitzaldiaren bukaeran denak gorri, ez da? Orduan, bolako gauza badaude, baina espero dezagun horiek kurrikuluntan ezartzea eta bestera bateko irakaskuntza egitea. Bai, zuei, gopidapenagatik. Eta esan nahi dudana da, benetan e-maila baduzue edo publikoa da nire e-maila, orduan beharra baduzue edo nahi baduzu zerbait ikastaroren bat edo zerbait, idatzi beldurrik gabe, lasai eta konponduko gara. Bale?